Astelehen honetan, otsailaren 14a, zabalduko da Barakaldon larrialdietako laguntzak eskatzeko epea. 4 hilabete igaro dira udalerriko familiek ezin izan dutela gizarte laguntzarik jaso. Eskabideen irekiera hori, beste urte batez, inolako publizitaterik gabe egiten da. Ez du zerikusirik, tokiko gobernuak etengabe egiten dituen propaganda eta autopropaganda kanpainekin, komunikabideetako iragarki kontaezinekin, saltokietan ehunka kartel jartzearekin, postontxeetan eusku horriak edo aldizkariak banatzearekin eta udalerriko atari guztietan bandoak jartzearekin. Gobernu taldeari ez zaio interesatzen hilaren amaierara iristeko zailtasun larria dituzten ehunka familia barakaldarren eskubidea sozialak iragartzea eta errespetatzea. Beraz, argi dago, murrizketa sozialen bandera dela udala ordezkatu behar duena. Prekaritate eta pobrezia egoerak areagotzen diren bitartean, gobernu taldeak aurrekontu eskas ematen die udalaren laguntza ekonomikoei. Eskuratzeko baldintzak gogortzen ditu eta 20% murrizten du herriko familiek oinarrizko premiei aurre egiteko jaso ditzaketen prestazioen zenbatekoa.